Nik uste musika talde bat, naiz de igual oain asko ez entzun, hartuko nuke Smashing Pumpkins. Netzako berezia izan da talde bat izan da, asko entzun dutena garai baten, da nik uste orokorrian hartu behar banun bat, behakin gauko nintzala. Diskoa baita ere Smashing Pumpkinsena Melancholian de Infinite Sadness. Ze gaina doble CD bada, uste kantua azka pixkat estilo danetakoak, oso gorrak, operuak, goizpen aldetikane pixka de todo daka, eta oso guztua entzuteten diskoa da. Naiz da, gutxillo entzun, baina naiz da harrapatzeten nian berriz oso guztua entzute. Eta justu nik ustete bai, oin dala 15-16 urte ere, igual leonitzala urte bete oso bat, disko hori bagarrik entzuten. Así que, bai, disko hori hartuko nuke. Kantu bat hartuko nuke igual, oin dala gutxiko abesti bat, Falsen What Went Down. Izen bereko diskoa irikitzen abestia da, eta lehenengo aldiz entzun dunetik asko inpaktau zian abesti bat, eta hoxe hartuko nuke bai. Hartuko nuke esaldia Joseba Irasokina, mundua buruan kabitzen zaizu, baina burua ez munduan. Eta esaldi borobila iritzen zait, eta eharra, eta hoxe horrekin txegauko nintzake. Nik bat aukera hotzia zaila ingo zitzaiten, eta hartuko nuke, oingo nuke Frankenstein bat, igual John Frusciante RJTQA, Foalseko Janis, Dinosaur Juniorreko J Maskis, eta Sony Youtheko Thurston Morrekin, ingo nuela Frankenstein bat, eta hoxe hartuko nuke. Eta bat bakarra aukera berko bazan, igual Frusciante, ze komposatzaile bezala ere irutzezat, tipo genio badala, eta hoxe hartuko nuke. Azken aldian streaming bidez gehien txuena. Uneko 85 esango nuke streaming bidez. Gero gustatzea aire biniluak erostia bai, eta orduan igandetan gozaltzeko denboratxo bat hartzen baet, gustatzea aire bai biniloa jartzea, baina gehiago rito moduan, entzuteko streaming bidez bai. Nik lehenengo aldiz Bartzelonako Razmatazea joan ginean Grisesekin, asko inpaktau zian leku bat zen, eta geriotan joan izan geha, eta beti indizea berezi bat, bai aretua beak, miskatan troba dala, baina estenatu tokia hundila, baina gero aldi berian jendiakiko oso berua, eta beti oso ondo tratatu dugu, eta igual horrekin gauko nitzake. Kontzertu ikusteko, lehen hartuko nuke Zestuko Gaztetxea, 1000 kontzertu ikusituan, soinua ez da egokilena, baina azkenian nik uste gehiena igual hortxe ikusiko nituen kontzertu gehienak, eta etxian dakagun leku da, eta etxian bezala sentitze gana, Zestuko Gaztetxea. Bai, kontzertu asko ondia, festival askotan ikusitugun talde asko, baina nik uste batekin gauko berko banu, igual izango zen Metallican Load Jirako kontzertua, oso txikian izan 13-14 urte, eta zen kontzertua Donostiko Belodromoan, Kriston Showa, estenarioa puskatzen zen, tipo batzutan eroitzen zen, estintoriakin, kentze zioen, eta ez dakize argila puskao, bombila bat izte zuen, da nik uste hor Kriston inpaktu egin zian gaztetan, eta kostazitzaiten olako berriz hori sentitzia kontzertu baten. Zaila egiteza jakitea exactamente zein dan, ze txian musika asko entzun deu, gurasuak CD pila ekartze dizkiguen, amankain arreba zarra ere urte zarro, beak CD-ak eroste zituen, ekartze dituen, eta danona zan pixkat eta zaila egiteza, baina nik uste pentsatzen jarrita eta fetxa aldetika nola kalkulatzen izan laike, o bai Metallican Load, igual Linton Townen banekire bai, bioietako bat, akaso hortik biluta asuntua bai. Bai, zehazkontan bi erositut, bat biniluan, justu Dinosaur Juniorren azkena, berrondo esatuten, Sweep It Into Space. Eta justu atzo bertan alde uzatzaiten, eta gero Royal Blood-en Typhoons, bi horiek izan dira azken diskoak erositakoa.